Ojo al Kristo, zertan harikote dauko neska hori. Oazen investigatzea. Kaixo! Eixo? Egunon! Egunon? Zer mauz? Ondo, zu? Ondo, Sanberko? Ondo? Izena nola zu? Usue naiz ni? Usue, ni Mikel Urtaskotako. Urtaskotako? Aizu, gauza bat, Zumarra zauzen nabil da, hauze, nuna ho, exactamente? Ba, hitzan zaude, hitzauzon. Hitzauzon? Bai, Ah, bale. Atentzio eman di pixka bat hortxe, maindire hori oloreak inda zaizea. Bai, jartzen nahi naiz pixkat. Oin dela asko ez diala festak iten, eta gukoitura dauka, Zumarrako festatan. Bai. Ba, hoxe, hau jartzeko, txantaixa belegunen jartzen da, izaten da uztaiak bin. Eta, hemen ohitura da, maindire atera eta lora jartzea. Eta lora jartzea. Egitea esan oso fatxada polita da, kasu duzu, hementxe lorekin eta maindirekin eta oso txukuna. Bai. Ze lore dia hoik? Hortensiak dia hauek. Hortensiak, bale, daude hortensia hola, more eta txurik, ez da? Hori. Usue, importa zaizu pizka geiztia, da? Ez, ontxe no. Beste hemen, Romeo eta Julieta, ematen dut apartatuko. Kaixo? Eitza uso basan diazu, ez da? Bai, hori da. Beste ohiturek edo, balda, Bai, egun berdinen uztaiak bin, dauka ohitura ere, hau dana belarrez betetzeko, kale guztiak, hortik hasita, hemen bukaeraraino, hemendik herritik etortzen dira, espata dantzarik eta herri guztia, eta gero antiora egotzen dira. Eta antiora egotzen dira. Magina lan izango du, ez da? Bai, hori. Egun batzuk leno, belarra mozten da, inguruko zelaietatik, eta hoxe, dara hemen botatzen dugu. Eta hemen txedakazu ermita, ez da? Bai, hori da, ermita. Ermita polita, ikusi edazakego pisa bertatik? Bai. Hemen garrantzia handia daukate espatantzari? Bai, egia esan, hori, Zumarrako festatako uztaiak bi Santa Isabel egun horretako, garrantzitsuena azkenen espatadantza. Usu, eta pentsatzen dut, espatadantza Zumarrakakoak urte asko izango ditula eta oso historiko izango dela, ezta? Bai, hori da, ukikoitu eundaka urte da Gipuzkuko dantza tradizionalik zarrena, bai. Jo, ez da, edo zer gauza behintzat, ez da? Pentsatzen pasadizok edo gauza historikoak gertatuko ziren. Bai, pila bat daude. 1882 urten usteet izan zala, bai. Ordiziko dantzari batzuk etorri zian honea, eta zaldibitar bat dantzaita etorri zen, 71 urtekin animatu zen espata dantzaitea. Adina, bastante adina, Bai, dantzan ibiltzeko. Badiote, hori, dana eman zola nahizona inondoin, dana erakutsi, behatzi egun eta estek lertuta hortxe gauzala. Adios, zer. Tragedia, ez da? Bai, baina. Hain ondo dantza itxeatik, dana eman gizajoak eta bioz aplai. Hortxe gehu. Gero ere bai, 1650 urte ingurun ere dantzan zeuden batzuk, bazeon kapitain bat nahiko malaletxekin. Eta, dantzari bat zeon bastante traketxa zana, bastante baldarra dantzan. Eta, kapitainak ja ezin zon gehiago bat dau. Eta, hoxe, kristona eman zeon, kriston buia, kriston bestea, eta kristonak esan zizkiola ezakize, dantzarik esan zon, hau ze letxez. Eta ondon aurkituela espata dantzako espata hartu eta hankan sartu zion. Kapitainei? Bai. Jo, hemen seri joartzen dez Zumarragan espata dantza. Bai, hemen kontun zibil. Bai, eskerra, dantza bakarri dan bestela. Beraz, bat hortxe ondogi dantzatzeatik, zapla, jota hil, eta bestiak kabreatu eta bronka boetatzen eta espata sartu. Eta gauza, suabe goikeo ospatzea aldezu hemen ingurun. Bado beste bat, dana, mas moderno, nahi kontau diate, oindala 55 urte edo, festatan, imagina bezakezu ez da. Bai, pixka mozkortuta, bestea, batzu juntautziala hor, eta esan zuela, vamos a hacer una carrera. Eta carrera, sí. Carrera de calzoncillos. Bai, hori da. Hori ohitura bihurtu zen? Urte batzutan nintzuen, baina ja ohitura hori galdu da, ja. Igual berreskuratu beharko da, ez da? Bai. Hementxe, eizako festei pixkate apoioa emateko, aurten, hasiko gea kantzontzillo karrera batekin. Zun nahiko lan ingezu, guain utzi jesu nahi, bale? Hementxe, itxoiezu eta ni planotik ateko nahiz, pixkat aldatzeko. Bale, oso ondo. Bueno, zue, pim-pam, hementxe noa, itzako, kantzontzillo karreran prest parte hartzeko. Zuk esango, jesu zer rekorrido da neoz, hemen di buelta eman behar dut? Hori da, buelta hemen atzetik eman. Bale, ba. Ta, hoxe. Azkintzako festak eta... Gora. Eta, hementxe zuen omenez, hementxe dijoa, buelta bat ematea ermita ikantzutzik. Bale, ba, ointxan atorre.
Beste bat. Beste bat. Bai? Bai. Otzaitxe. Beste bat. Beste bat duzue. Bai? Bida. Gora hitza. Listo, nik uste, eh? Listo. Ja, kantzone freskura eta bastante ondo. Egin polita, berreskuratu beharrekoa. Bai. Usu galdera batak, gero premioiko hotel da. Bai, holako Zer da? lazo bat jartzen zitzaion irabazlei. Zer, burun? Burun ez? Ostia, burun, bai, ez da, bueno, ni lazoa jarrikot, nahi bazo hemen eskuno jarrikot. Bai. Eta hemen hori bat eitzako kantzonte jokarreran partatzi eta eskarrik asko bihotza zelangatik usue. Zuei. Hemen txutze zaizu. Ni banua, zumarraga, hobeto zontzea, kantzontzitoetan.